Gregorrek horrela eskuratzen zuen otordua egunero. Lehenbizi goizean, gurasoak eta neskamea artean lo zeudela. Eta ondoren, denek bazkaldu ostean, gurasoek lokuluzka egiten baitzuten orduan. Eta arrebak erosketaren batera bidaltzen zuen neskamea. Ez zuten nahi Gregor goseak egoterik, jakina. Baina agian ezin zuten otorduaien berri jasan. Ez bazen bestek esan da, edo agian arrebak atxekabe txiki hartatik libratu nahi zituen gurasoak. Bestela ere nahikoa sufriten baitzuten. Gregorrek ez zuen jakin medikoa eta zarraiagilea zein aitzakiarekin bidali zituzten lehen goiz hartan. Berak esandakoa ulertzen ez zutenez, inork ez zuen pentsatzen, ez da arrebak ere, berak besteen esana uler zezakeenik, eta konformatu beharra zeukan, arrebaren noizbeinkako ahazperenekin eta santu guztiei egindako deiekin gelara zetorkionean. Gerora, ura zertxobait ohitu zenean, ezin esan noski erabat ohitu zenik, iristen zitzaion ateraldi atsegin bat, honez honean jaulkia itxuraz behintzat. Gaurkoa gustatu zaio, esaten zuen arrebak, Gregorrek janari guztia garbi ustean. Edo bestela, gero eta maizago gertatzen zen, triste antzean esaten zuen, berriro bertan utzi du dena. Gregorrek zuzeneko albisterik ez entzun arren, ondoko geletako berri iristen zitzaion eta ahotsak aritzen zituen bakoitzean dena delako atera lasterka joan eta haren kontran estutzen zuen gorputxosoa. Batez ere hasieran ezen elkarrizketarik egon berari buruz etzenin. Eskutuan bazen ere, bi egunez aurrerantzean egin beharrekoari buruzkoak izan ziren otordu guztiak.